bide honetara ekarri dugun lehendabiziko olerkia, Jose Anton Hartzeren Laino guztien azpitik olerki liburuan argitaratu zen 1963. urtean. Olerkiak kutsu historiko nabarmena dauka. Hasi ere, hasten da data hilada luze bat emanez, eta olerkian zehar Euskal Herriaren historiari hainbat aipamen egiten dizkio. Olerkia molde zulertzeko, aipamen horietako batzuk azaltzea komeni dela uste dut. Begira. Arrano beltza, Nafarroako erresumaren armarriko irudia zen, oraingo kateak baino lehen. Jaengo Navas de Tolosan, Aragoako, Nafarroako eta Gaztelako armadek, almohadeen armada garaitu zuten. Dirudienez, batalla hartan, Nafarrek kalifaren denda inguratzen zuten kateak hautsi egin zituzten, eta horren sari omen dira gaurko Nafarroako armarriko kateak. Leringo Kuntia, Bereterretxe eta Marisantz, Bereterretxeko kantorea poema epikoaren pertsonaiak dira. Leringo Jaun Kuntia Beaumontarra zen, eta Bereterretxe eta bere ama Marisantz Agramontarrak. Hauesek ziren Erdiaroko Nafarroan bi bando nagusiak, eta guda ugari egin zituzten elkarren aurka. Bereterretxeko kantorea poema epikoan, Leringo Jaun Kuntiaren gizonek hil zuten Bereterretxeren heriotza kantatzen da. Bukatzeko, esango dizuet Jose Anton Hartzeren olerki hau oso modu bitxian idatzia dagoela. Jose Anton Hartzek hitzak hautsi egiten ditu eta zati hauek gogoko dituen tokietan kokatzen ditu. Olerkiaren plastika honetaz ederki asko jabetu zen Mikel Laboa kantaria eta abesti bitxi ederra burutu zuen olerkiaren hitzez baliatuz. Beno bada, hauek guztiak entzun eta gero, errezitalariari bide emango diogu. Zuek badakizue, errezitalariaren jarduna entzun eta gero, bideoa gelditu eta hausnarketa egin entzundakoari buruz. Aurrera bada, Jose Anton Hartzeren Laino guztien azpitik Arrano beltza. Berreun, 1312, 1379, 1512, 1609, 1789, 1929, 1879, 1911, 1917, 1976, 1971, Arrano beltzarekin joan ziren joan Jaengo Navas de Tolosara naparrak eta kateekin itzulit ziren etxera. Atzerritarrentzat atzerrian gerla irabazi eta herrian Nafarroa galdu. Estea bada etxipengarria, oraindik ez dugula ikusi, ez dugula ikasi, ez da nunbait aski. Gib, Ibel, Belet, Eletik, Letik eman digutela. Nork ez daki ematen ari zaizkigula, eman eta hartuko dugula, sartuko digutela, baldin, ematera datozenean ez badugu behingoz, lehiatila nola ertsi ikasten. Ehun behi beren zezena ondotik, Jaun Kuntiaren zat dena eure biziaren truke Bereterretxe. Beaumontar Leringo Lehen Kuntiak, bere leinuari zegokion bezala ire amari harrapostu. Ik bauen semerik Bereterretxez besterik, espeldoi altuan du nilik, abil jasozan bizirik. Ez behi eta ez ezenik Marisantz iretzat, eta bai semea ilotzik. Etxaia sotoan, eta gu astazak ilok, atzeko atea esten harrapatzen gaituzte beti. Ez dugu ikusten, ez dugu ikasten, ikusiko ote dugu noizbait, noizbait ikasiko.